Oain Mikel Iduzketaren txanda da, beda da, izan dugu, beste baten bat, ja profil anitzeko persona teknologian aditzen da, baina beda formazioz pedagogia eta filosofiatik dator, eta baina, isa taldean egonda ikaslari, eta oain HUko idakaslea da, pedagogia arloan, Leioako magisteritza eskolan edo pedagogia fakultatea, nola ditzen da? Hezkuntza fakultatea. Hezkuntza fakultatea. Eta, bedak kontatuko digu Europan ze azpiegitura mailan eta ze dosatzen ari dan, eta beda eskatu diot laguntzea pizkat bere atzeratuta goazelako, eta gero, hiru antolatzaileen artean, ondorioetarako pizkat leioa iriki, zuekin partekatu eta bukatuko genuke. Nik pixka bat azalduko dizuet zertan ari garen, oraindik ez dugu egina, baina zertan ari garen eta nazioartean Europan zertan ari diren hizkuntza teknologien inguruan eta hizkuntza azpiegituren inguruan. Zer da hizkuntza azpiegitura bat? Nik uste dut naizta asko entzun eta gu ere hortan ibili oraindik ez dugu ulertzen zer dan hizkuntza azpiegitura bat, baina nik esango nuke jardunaldi hontan mai inguru guztietan agertu dela ideia bera, ez? Nik badaukat gauza bat, nori emango diot, ez? Nork babestuko du, nork zainduko du, ez? Eta, ideia hori apur bat, pixka bat, argi usten dudan, 10 minutu gutxiagotan zaila egingo zait, baina, orduan lehenengo azalduko dut zer dan Clarin azpiegitura, gero esango dut zergaitik ekartzen dudan Clarin, ez zuek konbentzitu naiz zaituzte dalako, eta ez uste dut Euskal Herrirako Clarin behar dela, baina arazo batzu daude hor, baina behar bada alako zerbait, garatu dezakegu apur bat ezberdina, eta gero joango naiz adibide batzuk eta zehatzak ematera. Batzuk eta Rodrik eta aipatu ditu, beste batzuk ere aipatu dira, orduan hori pasatuko dut nahiko azkar. Apur bat, boixe. Clarin da Europar Batasunak bultzatu duen, eta Europar Batasunako kideek, estatuek, bultzatu duten ikerketa azpiegitura bat hizkuntzan teknologia garatzeko. Clarin izan da humanitate digitaletan lehengo ikerketa azpiegitura, Esfria lortu zuen, Erika lortu zuen 2012an, eta nolabaiteko arrakasta edo egonkortze bat 2016an lortu zuen. Hor da, kasu ez, Freeland Mark bat lortu zuen. Ordan, Clarin da hizkuntza teknologia garatzen duen azpiegitura bat, eta ari da laguntzen beste Europako hizkuntza azpiegitura batzuei, adibidez, bere esperientzia eta guzti hori zabaltzen, ez da? Zer da Clarin? Imagina dezagun olako gauza arraro bat, baina hizkuntza baliabide, tresna, teknologia guztia bilduko duen webgune bat. Eta webgune horrek nolabait bilduko ditu estatu ezberdinetan, unibertsitate ezberdinetan, leku ezberdinetan dauden tresna guztiak. Eta sarbidea emango du, sarbide konfederatu bat emango du tresna guzti hori. Orduan, nik zerbait behar badut, joango naiz leku batera, eta naizta edozein lekutan egon, 2-3 kliketan topatuko dut. Hori da asmoa. Hori baino gehiago. Pixka bat egingo duena da, zer behar da humanitate digitaletan, humanitateetan edo gizarte zientzietan, zer behar da, estrategia bat garatuko dugu, eta behar diren gauza horiek, korpusak, tresnak, metodologiak, aholkularitza, hori guztia eskainiko dugu. Horra, Clarinek egia da, humanitate digitaletan bakarrik lantzen dituela hizkuntzarekin zerikusia dituzten gauzak. Hizkuntza irudia, hizkuntza bideoa, baina hizkuntza da ardatza, ez? Orduan, testuak, ahoskoak, multimodalak lantzen ditu. Eta tresna aurreratuak garatuak ditu, eta batzuk ikusiko dituzue. Gauza, deskribatzeko, aztertzeko, konparatzeko, dagoeneko aurkeztu zaigun moduan. Nola da posible, unibertsitate batean, adibidez,
EH1 egon daiteken gauza bat, korpus bat, Deustun egon daiteken beste korpus bat, Umnan egon daiteken beste korpus bat, eta Frantzian egon daiteken beste korpus bat, nola bilatu daiteken leku berdinetik. Da, nolabait dago ikusten duzu ze horiek dira Clarin, eta daude leku ezberdinetan. Orduan, erabiltzailea sartzen da leku ezberdin batetik, baina leku guztietara dauka sarbidea. Orduan, datuak edonon egonda ere, eta datuen jabetza bakoitzak izango du berea, bai? Eta kontrola izango du, baina emango zaio sarbidea erabiltzaileari hortik. Orduan, gauza interesgarria da. Hizkuntza teknologian erabilera erraztu egin nahi da, ze ikerketa taldeetan adibidez erakutsi zaizkigu olako gauza harrigarriak egin daitezkela, baina nik horrelako gauza bat egin nahiko banu, ezingo nuke egin. Orduan, nork lagunduko dit? Persona batzuk behar dira, laguntzeko, aholkularitza bat emateko, eta hortan laguntzeko. Eta bueno, boiz. Bueno, Clarin daukan problema, Euskal Herriarentzat eta Euskararentzat da, estatu ofizialak parte hartzen dutela. Estatu hitzarmenak dira, nolabait. Orduan, gure inguruko estatu guztiek parte hartzen dute Clarinen, modu ezberdinetara ofizialki, baina Espainiak ez du parte hartzen Clarinen. Ez da inongo Europako ikerketa azpiegituretan. Erik batean ere ez du parte hartzen. Hau da, humanitate digitaletan, beste azpiegitura batzutan bai, teleskopio erraldoiak egiten eta hola, zientzia gogorretan bai, baina humanitateetan eta zientzia sozialetan ez da parte hartzen. Hala ere, nola bait, Europari interesatzen zaio, bere estatukide guztiek parte hart dezaten, eta hizkuntza guztiek, Europako hizkuntza guztiak, ofizialak eta ez ofizialak, nola bait, bere teknologia gara dezaten, zirrikitu bat ireki du, eta jakintza zentruak ahalbideratu ditu. Gero saiatuko naiz esaten zer da jakintza zentru bat, eta zer da hori. Baina da, nola bait, ofizialki egon gabe, egoten usten digu Clarinek, bai? Bueno, pixka bat, ez dakit argi utzi dudan, baina pixka bat helburua hitzaldiarena da, ezagutzea zer den ikerketa azpiegitura bat, ez Clarin bera ezagutzea zer den, baizik eta ezagutzea zer den ikerketa azpiegiturat hausnartzeko ea guk Euskal Herrian horrelako zerbait behar dugun edo ez. Orduan nik Clarin apur bat ezagutzen dudana azalduko dizuet, eta beste leku batzutara eramaterik dugun hori. 2012an txosten batzuk egin ziran, eta Europako edo munduko hizkuntzen egoera desberdinak landu ziren, Iñaki eta hor parte hartu zenuten, ez? Eta maila desberdinak egin ziren hizkuntza teknologia pixka bat kokatzeko. Batzu ziren maila bikaina, ez dago inor horretan, igual gaur egun ez dakit aldatuko litzateken hau, baina egoeran honean bakarrik zegoen inglesa, egoera hartainan zeuden alemana, espainera, frantsesa eta holandesa, gu hor egoera osagabean geunden, bai? Eta egoera palean beste hizkuntza batzuk zeuden, bai? Pixka bat zaila da hor kokatzen, ze batzuk daude egoera hartainan gauza batzutan hizketa prozesamenduan eta testuan hobeto, eta holako gauzak itzulpenean okerrago, eta holan, gutxi gora bera kokatu dut. Eta gero ikusiko duzu esen metafora erabiliko duan, eta zeraitik kokatu dituan hizkuntza hauek. Ikusten baduzu hemen, holandesa, egoera hartainean zegoen. Eta Holanda edo Herbereak sartu dira Clarinen eta dira proposatzaileak Clarinen, hau da, beraiek daramate lidergoa. Eta ikusten duzu eze teknologia, hemen humanitate digitaletan, hemen dena gorriz ikusten dugu, daola, eta zer behar zuten, esan zuten, zer behar dugu ikerketa humanitate digitaletan egiteko. Hainbat tresna, hainbat datu, hainbat azpiegitura, gauza hauek behar ditugu. Eta egin zuten, egingo ditugu proiektu batzuk, Clarinen proiektu batzuk, ikusten dituzu urteak, 2014tik aurrera, egingo ditugu proiektu batzuk eta estrategikoki garatu behar dugu gure gizarteak, gure jendarteak behar duena. Eta ikusten duzu nola gorri horiek joan diren berde bihurtzen. Berehala. Diru asko inbertituta, esate baterako. Ez da hain berehala. Hemen dago dirua, esate baterako beste herrialde batzuk, zenbat diru inbertitu duten, inbertsio desberdina daude, hauek publiko daude eta PDF-a badaukazue, sart zaitezkete eta ikusi,
Eta hau da, inbertsioa egiten dena hizkuntza azpiegituretan. Noski, hizkuntza azpiegiturak edo ez badute inbertsio hau egiten, teknologia hau ezin da garatu. Gainera, Klarinen ez da ikerketa edo ikertzaile profesionalentzako ez dago bideratua. Bideratua dago edozein herritarrentzako ikerketak egin nahi dituna. Adibide izan daiteke memoria historikoa lantzen duen herrian dagoen elkarte bat, edo izan daiteke beste kasetaritza edo beste edozein. Ez da ikertzaile profesionalentzako bideratua. Dago jendartearentzat bideratua. Hau da, lan egin nahi duenarentzat, eta karo, noski, imagina, pentsazazue, herrian batzen den taldetxo batek olako teknologia, hemen ikusi dugun teknologia, nola demontre erabil dezak, ez da? Bezinezkoa da, norbait lagunduko dio, nik ikerketa taldeko lagun batek? Norbait egon daitekela horretan laguntza ematen, ez? Eta elkarlana egiten. Hor badaude, esate baterako Klarinen, gauza importante bat esan duguna da, lehen datuak eta pribatu bihurtzen direla, hau da, finantzazio publikoa dagoela, baina datuak batzutan geratzen dira ikertalde batzutan edo unibertsitate batzutan edo norbaiten kajoiaren barruan, konpromisoa dago finantzazio guztia, jasotzen den finantzazio guztia publiko egitea. Eta ez hori bakarrik. Gainera modu pedagogiko baten erabiltzea eta proiektuak adibidez Oral History and Technology, aipatu dena hemen pixka bat, hoiek nola egin ze teknologia erabili zela montatu den, hau da, egiten dena erakusten da. Eta bestentzat baliagarri izateko asmoa dago. Ikastaroak ere ematen dira. Orduan, hizkuntza azpiegitura bada, ikerketa du helburu, eta ikerketako urratz guztietan, ikusten duzue ikerketaren ziklo hori, hortan lagundu nahi du. Eta karo, guztia aldatzen da. Ikerketa egiteko modua aldatzen da. Guk teknologia badugu, korpusak baditugu. Hau da, gure literatura guztia badago datu base batzutan, nik aukeratu ezaket zei autorea aztertu, ze garai aztertu, edo ze fenomeno aztertu. Ez badaukat hori, behar bada egingo du tesi bat, transkribatuta dagoen autore batean. Zergatik? Ezin dudalako nik nahi dudan, ze pasatuko nuke denbora asko, nik nahi dudan autore hori transkribatzen. Orduan, tesiak 4 urtetan egin behar badira, edo beste ikerketa batzuk denbora bat egiteko badago, ez dago denbora errealik hori egiteko. Orduan, ikergaldera bera ere beste modu batzutara egiten da. Teknologia eta tresnak daudenean. Orduan, datuak lortzeko ikerketan mugatzen da. Olako azpiegitura batek horretan lagundu dezake. Ikerketa plana egiten ere askotan ez dakigu. Gai berri bat etortzaigu, ikasle berri bat etortzaigu, gaia proposatzen digu, nork lagunduko digu. Aholkularitza teknikoa batzutan behar dugu. Hizkuntzalariok, beste informatikari edo psikologoen laguntza, disiplinartekotasuna, hor ere ikerketa plana egiteko beharrezkoa da. Ikerketa zikloan aurrera goaz, datuen azterketak egiteko baliabidea behar ditugu, eta importantea ere, zabalkundea egiteko laguntza behar dugu. Nik egiten badut ikerketa bat, eta esaten badut hiztegi polit bat egiten dut, euskalki desberdinetakoa, nik ikerketa bukatzen dudanean webgune bat izango dut, baina gero, 5 urte barru nork ordainduko du webgune hori. Zuek esan duzuen, nori emango diot webgune hori. Nik garatzen badut tresna bat, hiztegi bat, non geratuko da hiztegi bat. Nork, desagertuko da, edo ez da erabiliko, eta horre egingo da. Nolabait ere, hori horretan lagundu lezake. Klarinek eskatzen ditu modu estandarrak, informazioa modu estandar batzuk erabilita, orduan berak mantentzen du sortzen den teknologia guztia hori. Oso importantea da, diru publikoarekin eta funts publikoarekin sortzen den guztia bizirik mantentzea. Bizirik igual ezingo da dana mantendu, baina estrategikoa diren gauzak bai, eta norbaitek egon behar du hori egiten. Eta gero gauza importante bat, batzutan esate zaigu, zuk egin lan bat, edo zuen ikasleen datuak, ahotsak, bideoa grabatu, eta gero jarri publiko webgunean. Igual salaketa bat etorriko zait. Edo ez dakite arauei buruz gauza asko eta arazoak eukiko ditut. Orduan honena da, nik nire datuak ateratzen ditut, datu anonimoa dira, taula batzuk bakarri dira, eta ikerketa egingo dut, eta balio didanarako egingo dut. Orduan, nolabait behar dira datuak, batzuk publikoak izango direnak, hau da, gizarte osoaren sarbide universala izango dutenak,
Beste datu batzuk beharko dira akademiarako edo jende konkretu batentzako ikusgarriak izango direnak eta erabiltzeko modu egongo dena, eta datu batzuk izan beharko dira personalak. Hau da, persona jakin batzuek bakarrik sarbide izango dutenak. Eta hori kontrolatzea uste dut importantea dela elkarbanatzen hasteko. Ze niri esaten badiazu, datu batzuk bota hola, datu asko ezin ditut elkarbanatu. Ze arazoak ditut. Orduan, behar da gestio bat, eta hori Klarinek ematen du, behar da gestio bat hori guztia sarbide konfederatu bat behar da, jakiteko nor sartzen den nora, eta gainera pentsatu ez leku batera, baizik eta joan daiteke edozein sareko edozein puntura. Bueno, hor da kasu ez daka denbora askorik, baina publiko dago hau, eta bestela galderak emailak idatzi eta hori, ikerketa ziklo guzti hori egiteko ereduak eta tresnak dagoeneko badaude. Orduan, korpusak, metadatuak, zuk egin dezakezu gaur egun Klarinen euskerari buruz bilaketa bat, eta bilatuko izu Klarinek dituen korpus guztietan bilaketak egin nahi, berdin da, korpus hori Inglaterran dagoen, Ameriketatik lortu den, berdin zait, topatuko dizu, eta sarbidea emango izu. Sarbidea emango izu bertako lekura, leku bakarretik. Gainera, kasu batzutan, nik hartzen dut korpus bat, isaren ikerketa proiektu batetik. Beste korpus bat, beste proiektu batetik. Beste korpus bat, beste proiektu batetik. Eta nola demontre esan dezaket nire korpusa zer den. Ezin dut esan. Klarinek ematen du kolekzio virtualak egiteko modu bat. Orduan nik egiten dut leku desberdinetatik satitxoak hartu, eta gordean arek ez du korpusa gordetzen, baizik eta referentzia gordetzen ditu, eta beste norbaitek nahi badu proba errepikatu dezake, eta ikusi dezake zein den kolekzioan nik erabili dudan, eta bar. Orduan ikusten da hemen badagola garapen izugarri bat honetan eginda. Badago, esate baterako tresna behar dut, latinerako, greko sarrerako, beste hizkuntza batzutarako, euskerarako, sartzen naiz horra, language resource switchboard horretara, eta berak esaten dit. Ze atasetarako, ze gauzetarako, non daukadan teknologia eta ze hizkuntzetarako. Aukeratu ezakit hizkuntza, begiratu teknologia, aukeratu ezakit gauza ezberdina. Eta gero, zuek esan duzuena, non utziko dut korpusa, Klarin izango bagen Euskal Herrian, adibidez, izango nuke modu bat hor usteko. Eta identifikadore batzuk izango liratezke, eta ez webgune batzuk denporarekin bidea aldatzen dutenak edo desagertzen direnak, horrek identifikadoreak betiko edo, ez dakit, betiko hau zer den, baina luzarorako edo norbaitek mantendu edo gordeko dituenak. Bueno, zein da euskararen egoera? Bizi garala herrialde batean, euskara iparraldean ez dagoela onartua, hegoaldean Espainiak ez duela parte hartzen azpiegitura hauetan, orduan euskara dago mezurtz nolabait esateko. Ez daukagu noraio. Bueno, Klarinka zentrua, Spanish Klarinka edo Klarinka Zentro Espainol edo bat utzi zigun Europak, eta hor katalanekin, galiziarrekin eta Madrileko jende batekin ari gara tresnak, lantzoak egiten, eta bar. Gure helburua dira erakunde hauetan parte hartzea, nolabait laguntzea humanitatetan edo humanitate digitaletan da giza zientzietan dabilen jendea, aipatu ditugun kontuekin. Lehengo ebaluazioa pasatu dugu, 3 urteko txanda dira, hau da, lanik ez badu egiten eta zuek ez baduzue zerbitzu hau eskatzen, hilko da, eta beste zerbait etorriko da, edo ez, baina, dagoeneko lan batzuk egin ditugu, tresna batzuk egin ditugu, hitzarmen batzuk lortu ditugu, eta ari gara jendea lortzen, eta ari gara lantzo batzuk egiten, hitzarmen batzuk egiten. Eta gero, gonbidatzen zaituztet webgune hori begiratzen, ez dakit zema denpora daukadan. 2 minutu. Analitza Rodrik aurkeztu du, esate baterako analitzan begiratu dezakegu ikaselkar edo ikastolen elkarteak umeek 3 urtetik 6 urtera erabiltzen dituzten ipuin guztietan otsoa nolakoa den, ona gaiztoa den, eta adibidez, hartzen badugu ipuin berriak, ikusiko dugu otsoa ipuin berrietan oso ona dela. Umen laguna, ez dakiz zer, eta lehen gaiztoa sala. Esate baterako, da egin hori gauza, edo emakumeak nolakoak diren ipuin tradizionaletan, edo ez, gauza desberdinak egin daitezke. Uste dut, BIM proiektuare aurkeztu duzuela, aipatu da,
bueno, hemen Iñaki ere ibili da, eta gradu amaierako lan bat, edo master amaierako lan bat izan da, eta hemen adibidez, ikusten duzuela, Izarragaren testu batzutan, hor daukazu euskalkiak ere ja hasi garela pixka bat lantzen, eta adibidez gutxi lema sartu, eta berak bilatzen digu gutxi hitza. Bueno, hau asko garatu behar da, ez pentsatu orain edozein lema sartuta topatuko dituzuela gauzak, baina ari gara, hor dago teknologia, orain lana egin behar da, eta gainera ematen digu testu zelan da, originala edo hori da. Eta hau badibez irakurle honek hezkuntzan eta lana handia egin dezake. Zergaitik eraman gaitzake testu zaharrak irakurtzera eta ez badugu ulertzen beste testua irakurtzera eta interakzio politagoa daukagu. Jarri dezakegu hizkuntza simpleagoan, konplexuagoan, batueraz jar daiteke, gauza asko egin daitezke behin hori lortzen denean. Konpreseus ere aipatu da, hau da pixka bat, ni ari naiz honentan, eta da pixka bat konturatu gara eskolatan eta laburpenak ez direla egiten, zergaitik irakasleak zuzendu behar ditulako 20 testu ikasleenak, eta ez dago astero 20 testu zuzentzen ibiltzeko denborarik. Orduan, nolabait badaukagu tresna bat laburpena jasotzeko, ebaluatzeko, eta orain ari gara, ebaluazio automatiko hori fidagarria da, ikusten, eta lortu duguna da, eskoletako irakaslei guk esan gabe ze testu landu behar duten, bereien testuak hartu eta hori egiten, denpora errealean. Hori guretzako erronka bat zan, ze askotan gu joaten gara guk nahi ditugun testuekin, guk nahi dugun fenomenoak aztertzera, orduan, buelta eman diogu horri. Eta gero, ari gara ere, modu informalean hezkuntza edo informazioa ematen, jakintza erekitzen, gonbidapen bat egiten dizuete, hor dago Hub Lab Masterra forma ofiziala, gero Josebak eta ematen dute irakasgaia deustun, ezik eta grandundokoa ere Montzek uste dute aurkeztu dela propaganda eginez, hor ari gara blog bat egiten, nahi baduzu parte hartu, tresnak, hemen aipatu diren tresnak deskribatzen, oraindik oso gutxi dagoen da, baina asmoa da hezkuntza eta hizkuntza teknologiak bertan biltzea eta pixka bat azaltzea adibide praktikoekin eta bar. Eta bukatzeko, hause da nire galdera, ea euskarak edo lehen egin dudana ez, Euskal Herriak behar duten humanitate digitalak bultzatzeko erakunde eta azpiegitura bat. Galderarik baduzue, ez dakit temporari dagoen. Galderarik. Igual, pizkate euskeraren gaineko tresna horiekin eta hola, erabilera. Normalean, teknologia garatzen dugunean, batzutan egin nahi dugu ikasketarekin lotu eta oso gauza zailak eta batzutan jendea behar dituna, lorotak esan duna, gauza simpleak, baina eraginkorrak, ez? Eta jendeak erabiltzen ditun, eta erabiltzen ez baditu zaila egiten zaio, edo ez du erantzuten behar duna, edo pizkate. Denetari jaso dugu, jaso ditugu Klarin sortu dugunetik, adibidez, zalantza gehiago Ego Amerikatik, batzutan Espainiatik baino, edo Euskal Herritik jaso, batez ere Euskal Herrian ari gara gehien bat egiten, baina jaso ditugun gauza dira, zelan silabifikatu testu bat. Eta hori badago, baina igual ez dakitzei ikertzaileek izan zuen bere tesia egiteko zauna izango duzuna, eta hori ez dago publiko. Orduan, edo morfemak behar ditugu umeen hizkuntza, jabekuntza nola doan ikusteko. Gauza batzuk badaude nolabait, baina ez daude publiko. Orduan gauza simpleak behar ditu jendeak. Eta egia esan, gu ere, ni behintzat ez gara ibili benetan humanitate digitalen bigarren fase horretan. Hau da, zelan inteligentzia aipatu da, zelan sortu inteligentzia, hau da, zelan erabili benetan gure tresnak hezkuntzan edo kulturan aztarna uz dezaten, eragin positiboa izan dezaten, eta horretan, hori ez da izan, gehiago izan da, ikerketa akademiko bat, eta ez dakit, errealean, oinarrituta ez dakit. Orduan bai behar dirala gauza oinarrizkoak. Eta ikusi dugu beste azpiegitura batzutan,
zerrenda batzuk egin daitezke, estrategikoak eta horiek garatu. Ez egon itxaroten, jendeak eskatu dezala, jendeak eskatzen duenean beti berandu zabiltza. Eta kostosoa da. Berarentzat eta guretzat.